Arratsaldeko 8:27 Xabi Alonsoren urtean egin bezala Jon Ansotegik ere garaipen batekin eman dio hasiera denboraldiari Sansek 3 urteren ostean. Aspaldiko partez, lehen aldiz jokatu du bigarren mailan eta Zaragozari anoetan irabazi egin dio. Bat eta huts ezustekoa eman dute Realeko gazteek eta zenolako meritua daukaten eta horrez gain zenolako balentria eskuratu duten gaurkoan 3 puntu hauek eskuratu ostean. Bi taldeentzat lehen partida zen gaurkoa eta bi entrenatzaileek, bai Jon Ansotegik eta bai Gabik honako 11 hauen aldeko apustua egin dute 4-3 bateko sisteman Realak. Fraga izan da ATP-an, lauko lerroan atzealdean Dadiek jokatu du eskuinetik, Agotek ezkerraldetik, Luken Beitia eta Peru Rodriguez izan dira atzealdearen erdialdean, zelai erdian Toni Carbonell, Mikel Rodriguez eta Gorka Gorosabel izan dira, eta goian Oxienei jokatu du eskuinaldetik, Orobengoak ezkerraldetik eta goian Arkaitz Mari Ezkurrena Astigartarra izan da. Zaragozak berriz Gabik 4-3 bateko sistemaren aldeko apustua egin du baita ere, Rodriguez izan da ATP-an, Tasendek jokatu du ezkerraldetik, Juan Sebastianek eskuinaldetik, Pomares eta Radovanovic izan dira atzealdearen erdialdean, Serranok eta Gutik osatu dute Euskarri bikoitza, Aketxe izan da erdi puntan, Paulino jokatu du eskuinaldetik, Sebas Moianok ezkerraldetik, eta goian Dani Gomez izan da. Partida hasieran esango nuke Zaragoza gehiago izan dela, gehiago nagusitu da, arriskurik ez dute sortu Aragoikoek, baina bai nolabaitean aurrera egiterako garaian eta erasoan eta mehatxu gehiago egin dituzte, hala ere Sanse gaurkoan sekulako meritua izan du atzealdetik hasita. Horrez da erraza, hainbesterainoko esperientzia duten jokalarien aurrean eta horiek defenditzea eta are gutxiago eurei horrela eustea, partida hasieran gainera Zaragoza indartsu atera da, lehen da biziko minutuetan goian presioa eginez, eta pentsaziteken behar bada Sanseri kostako zitzaiola, gainera gaurkoan Jon Ansotegik ez du bere teorian titular izango diren bi atzealdeko hegaleko jokalariekin kontatzerik izan, ezkerraldetik Jon Baldano eta Arrarekin eta eskuinaldetik Iñaki Rupere Sansoaingoarekin, baina hor hala ere Agotek eta Dadiek benetan bikain bete dute euren lana, batez ere Unasa Agotek lehenengo zatian ongi aritu da, erasoan behar bada ez du hainbesterainoko presentziarik izan, hor Orobengoa izan da, naiz eta normalean aurrealdearen erdialdean jokatzen duen, gaur hegalean jokatu du, hala ere ikusi dugu nola barnekaldera sartzeko eta joera izan duen, eta Zaragozaren aldetik berriz, batez ere Juan Sebastian eta Paulinoren aldetik egin dute min hasiera horretan. Paulino izan da ia une oro alboko marra bilatu eta arriskua sortzen saiatu dena, hala ere Aitor Fragak lan ona egin du lehenengo zatira osoan zehar, eta ez dugu esan epailea González Díaz izan da, esan etzai gustatu nola aritu den, De La Fuente Ramos aritu da barrean, hasieran falta ia guztiak adierazi ditu, gero gainera txartelekin etzait iruditzen irizpide egokiak erabili dituenik, eta benetan epaileak ez du bere arratsa izan inondik inora ere. Eta minutuak aurrera joan ala, 35. minutuan iritsi da lehen gola, Gorka Gorosabelek baloia hartu, Zaragoza erasoan ari zen, Sansek baloia berreskuratu, Carbonellek Gorosabeli eman dio, Gorosabelek bikain ikusi du 3 begi izango balitu bezala Oxien, eta Oxienek bakarrik ez du Fernandezen aurrean barkatu, eta egia esan Rodriguezen aurrean barkatu, ez du barkatu, eta egia esan Sanserentzat lehen gola eta oso baliagarria izan den gola egin du. Ez baitira gol gehiago egon hortikan aurrera. Lehenengo gola sartzea bai, badakigu beti garrantzitsua izan ohi dela, are gehiago
gaurkoa bezalako norgehiagoka batean, ez, hasieratik nahiko trabatua hasi den norgehiagoka batean, eta erritmo handirik ere ez zuen norgehiagoka batean, zelai erdian ere Rodríguez eta Carbonelek partida handia oso ona jokatu dute, Arkaitz Mariezkurrena beti bezala sakrifizio handia erakusten, areaz kanpo baloia kontrolatu, alde batetik bestera mugitu, eta gaurkoan hori garbi zegoen, ez? Sansekoei ez ziela inork motibatu behar, Sansekoak ez zituela inork motibatu behar, eurek jada berez bigarren mailan jokatze honekin motivazioa badaukate, eta erakutsi dute, baloi bakoitza azkenera arte borrokatu dute, lehen esan dugu bezala ez da sekula erraza izaten urte asko bigarren mailan daraman talde eta jokalarien aurka jokatzea, baina Sansek erakutsi du baietz, dadiek ezik esango nuke gainontzekoek lehen partida izan dutela zilarrezko mailan, eta hori ere aipatzekoa da, zalantzari gabe, 21,5 zen Sanseren bataz besteko adina, eta hor ikusten da arrobia zubietan zeinen ongi landuta dagoen, eta nola erakusten dieten reala zer den, eta koloreak noski nola defendatu behar diren. Lehen zatia bat eta hutseko emaitzarekin amaitu da, bigarrenean hasieran aldaketarik ez, eta bigarren zatian Zaragozaren gandik askoz gehiago espero nuen nik behintzat. Gabiren taldeak ez du nagusitasunik erakutsi, Sanse, naiz eta une batzuetan estuasunak pasa behar izan dituen, esango nuke orokorrean atzealdean batez ere eroso ibili direla Sansekoak, eta hori Zaragozak zuzendu behar duen gauza bada inolako zalantzari gabe, denboraldian zehar oraindik gauza asko ditu zuzentzeko, egaletatik ere Sansek min egin du, Zaragozak igual ez hainbeste, Dani Gomez ere saiatu da hor zenbaitetan, baina inolako arrakastari gabe, 57. minutuan Radovanovic eta Dani Gomez kendu ditu, Radovanovicek txartela ikusi du, ondorioz Gabik aldatzea erabaki du, Dani Gomezek ere, eta Radovanovicek atzealde horretan ez behar bada Realeko jokalariak baino altuagoa eta sendoagoa izateak hor zenbait baloi irabaztera eraman du, baina Dani Gomezek naiz eta saiakerak egin dituen, izkin eginez, areatik ateraz, gero metroak aurrera egin ala zulori gabe geratu da, eta hori egin handi batean Sanseren meritua ere izan da, Soberon eta Kalero atera dira, baina eurek ere ez dute partidan ezertxo ere aldatzerik izan. Minutuak aurrera joan ala pixkanaka Sanse atzean sartzen ari zen, badakigu zer den atzean sartzea askotan, gero arriskua etortzen da, eta talde aurkariak area gehiago zapaltzeko probabilidadea izan ohi du, eta horregatik Ansotegik aldaketa bikoitza egitea erabaki du, Mikel Rodríguez eta Arkaitz Mariezkurrena kendu ditu, biek ala biek partida ona egin dute, batez ere Mikel Rodríguezek, zelai erdi horretan Toni Carboneiekin batera berak eraman du orkestra zuzendariaren makila, Gorka Gorosabel apur bat aurreratuago ibili da, eta behar bada joko antolatzerako garai horretan eta gainontzeko biek lan gehiago egin dute, eta Lebarbier eta Karrera atera dira, hemen sisteman ere ez da aldaketarik izan, Lebarbierrek partida oso ona egin du, bere fisikoa bikain baliatu du, eta zelai erdi horretan une askotan nagusitu da, eta esango nuke horrek ere Sanseri onura handia egin diola, eta Karrerak, jada bera atera denean apur bat Sanse etzegoen, behar bada erasorako hainbeste gehiago defenditzeko, eta orduan Gorka Karrerari ere etzaio. Paperik errazena egokitu behar bada, hor izan du gainera jokaldi bat area zapaldu, eta nik uste elastikotik heldu diotenean penaltia adieraz ezakeen epaileak ez du azkenerako adierazi, baina Karrerak ere partida ona egin du. Gero Peru Rodríguezek min hartu 79. minutuan, bere ordez Kazunari, Japoniarra atera da, fitxaketa berria, Peru Rodríguezek ere partida oso ona egin du, hor atzealde horretan sekulako sendotasuna erakutsi dute, area barruan arriskutsuak ziren baloietan, kornerretan, tan partida bikaina Antzuolarrarena, eta Kazunarik ere hor goitik eta baloi asko irabazi ditu, eta benetan meritu handiko partida, bien. 71. minutuan ere
Akaitxek kendu eta Sans atera da, Akaitxek kornerrak atera ditu, baina orokorrean jokoan sartzen eta oso gutxi ikusi dugu Bizkaitarra, Gero Pau Sans atera da, honek ere ez du bere arratsa izan. Eta 83. minutuan jada Sanse erabat atzean sartuta, baina Zaragoza ere txispari gabe, ideiari gabe, sakontasunik bilatu ezinik, askotan area kanpotik botatzen desesperazioa tarteko eta Gorka Gorosabel eta Osien kendu ditu eta Ezeizabarrena eta Astiazaran atera dira Gorka Gorosabelek, goleko pase eman du horrez gain jokoan ere asko parte hartu du erasora jotzeko baloietan zulo asko iriki ditu eta benetan partida handia jokatu du Donostiarrak eta Osienek beste horren beste gola egin du egia da. Hor ikusi da argi eta garbi Sanseren xedea zein izango denez baloi geldietan, bigarren zutoina bilatu eta Osienen burua, jokalari altua da, hankaluzeak ditu, buruzondo doa, eta alde horretatik oso jokalari baliagarria dauka, eta gero Astiazaran eta Ezeizabarrenak ongi eutsi diote, emaitzari horregia da Zaragozak aukera garbi bat izan duela, Aitor Fraga ez da fin ibili jokaldi horretan, hala ere gero bikain erreakzionatu du sekulako geldiketa egin du Hernaniarrak, bikaina izan da benetan, egin duen geldiketa, eta hortikan aurrera jada Zaragozak erabat nik uste amore eman duela, saiatu dira, Paulino kendu eta Bazdar sartu, baina ez dute lortu Sansek bikain eutsi du emaitzari, eta esan bezala balentria handiko garaipena gaurkoan Sansek, ikusiko dugu, bigarren maila honetan nola moldatzen diren, eurentzako ere maila berri bat, jada futbol profesionala, izen handiko taldeak, izen handiko jokalariak, gazte askorentzat ere noski, ikasteko ezin hobea. Sansek bat, Zaragozak huts anoetan.